Jaiak dira eta hilaketeko voluntarioak lanean hasteko prest daude. Edonork eraman dezake laborategi mugikor horretara kalean erosi duen droga. Berehala jakingo du purua den ala nahastuta dagoen. Anfetamina dakar lehen bisitariak. ¿Y qué traes para analizar? Esto es anfetamina. Vale. Bueno, pues podemos hacer 3 tipos de análisis. Lehenengo gauza, anfetamina den ala ez argituko dute. Pero sí, ya se ve que va cambiando de color y se pone naranja. Entonces esto indica que sí que hay anfetamina. Baina badakite, anfetamina kantitatea ez dela oso handia izango. 8 urtez kalean egin dituzten analisien arabera, anfetamina da drogarik adulteratuena. Anfetaminan ikusten duguna da 125 anfetamina dela eta 155 gutxi gorabehera kafeina. Kokaina ordea pentsatzen dena baino askoz puruagoa da. Kokainaren kasua, jendea pentsatzen du nahiko txarra dela, baina analisietan ikusten dugu 160ko purutasuna duela normalean. Estasia ere nahiko garbi aurkitu omen daiteke kalean, batez ere kristala, eta marihuana hatxisari lekuak kentzen ari da. Ikusi dugu hatxitsaren maila nahiko basua da normalean, eta horregatik uste dugu geroz eta autokultibo gehiago egiten denez, marihuana gehiago erretzen dela. Droga ondo dagoen ala ez, nola kontsumitu, zein ondorio izango dituen, galdera horiei guztiei erantzuten diete. Generalmente es piezanfetamina. Son pocas veces las que consumo, pero las que consumo me gusta saber qué es lo que tengo. Eta eta porrak erretzerakoan ere, filtroekin eta horrela hobeto. Bestela hartzerakoan normal kartoiarekin sartzen dela dana barrura. Kanabisa, anfetamina eta kokaina izan dira hilaketeko voluntarioek gehien aztertu dituzten drogak.